Liburua, beraz, Euskal Klasikoen bila deitzen da, eta azpititulu gisa eta galdera bat eta ekartzen du. Egan nahi baita, zertarako ditugu lehengo autoreak, autore zaharrak, zertarako ditugun. Liburu hortan eta beraz Euskal Klasikoak aipatzen ditut, baina ez lehengo autoreak lehengo ikuspondutik, baina gaurko ikuspondutik zer diren guretako. Gure lehenik definizio bat behar ginuke eman, zer da guretzat eta klasiko bat, gure kulturan, gaurko euskal kulturan, eta gure memorioan, eta bizirik gelditzen diren lehengo obra nagusi eta autoreak, autore ezagunak. Eta egan behar da, alaike, orain arte idatziak izan diren liburu guziak, hastapenetik, ez dira klasiko bilakatzen. Eta aski da ikustia, adibidez, Atxular, Elizanburu, eta beste batzu gogoan atxiki ditugu, eta beste frango, beste anitz, posibat edo anitz ezabatu dira. Adibidez, Adema Zaldubi edo Barbier eta bezalakoak beraz posibat ahantziak eta izan dira. Beraz horiek ditut aipatzen eta erakusten dut azterketa historiko batean nola agertu diren gure eskual kulturan, eta nola gailendu diren ere eta oai gogoan, memorioan atxiki ditugun horiek. Ikusi behar da, inguruko kulturetan asko ohoratzen direla klasikoak. Eta eskolan ikasten dira, unibertsitatean ere lantzen dira, eta jende guziek edo gehienek ezautzen dituzte ganai baita kultura arruntean sartuak dira, adibidez frantses kulturan. Eta bada beste gauza bat ere irakasteaz gain berargitaratzen dira eta asko eta beti agortu orduko editatzen dira, berriz editatzen dira. Eta gainera, edizio anitz badira, autore nagusien edizio anitz badira, eta gainera, merkeak eta ondo eginak. Erran behar da, gure eskual kulturan ez dela, olakorik gertatzen tamalez, zori gaitzez. Gurean, partikulazki azken goi urte hauetan, autore zaharrak edo lehengo autoreak eta obrak emeki edo astiro ezabatzen hasi dira. Eta hori, biztan dena, galtze handia da, zenta gisa batez, iraganaren gure kulturaren eta lehengo kulturaren eta lekukoak dira, oroitarriak bezala, eta erraiten daukute ere zertzen euskara literarioa, gure idatzian erabiltzen dugun hizkuntza, eta esplikatzen dute zer den historian zehar, nahi baduzu. Eta beraz, liburu hori egina dut, inkesta historiko bat bezala, erakusteko nola agertu diren gure kulturan klasikoak, euskal klasikoak, baita ere jakiteko ze harreman nahi dugun lehengo autore horiekin. Utziko ditugu ezabatzerat, ala berriz hartuko ditugu, baina biztan dena gaurko ikuspondu batetik, oraiko irakurleentzat, eta beraz hortaz gogoeta bat eta egiten dut ere, eta hortakotz liburua deitzen da ere lehengo autoreak edo autore zaharrak zertarako ditugu.
Inkesta historikoa aipatzen dutalarik, erraiten dut zer izan den, behaz idazle handi horien eta ibilaldia nahi baduzu gure euskal kulturan, baina ez ditut nik azpimarratzen edo nik eta ene ikuspondutik eta erakusten zer diren, biztan dena, oinarritzen naiz, oai arte, eran nahi baita, partikulazki 19. mende erditik arat, aintzina, eta 20. mendean, adituek, euskal literaturan adituak izan diren horiek, zer erranduten, eta klasiko horietaz, eta biztan dena, aipatzen aldira, Azkue, aipatzen alda, biztan dena, Ione Txaide, Michelena, eta gure gandik urbilago diren Juan Marito Realdai, edo Ibon Zarazola, biztan dena, horien ikusmoldeak, behaz, erakartzen ditut liburu hortarat, erakusteko, nola, eta preseski landuak izan diren orain arte, eta zer helbururekin ere, eta egina izan den, eta biztan dena, pentsatzen dugu, gure ingurian ez bakarrik, eta ez da bakarrik ene ikusmoldea, baina anitzen ikusmoldea, behar litaikeela euskal klasikotegi bat berritz eta muntatu, berritz antolatu, eta denen probetxurako, batez ere irakurle gazteen dako.